dena prest dago gaur eguerdian Tolosan Euskal Herriko inauteri ezagunenak hasteko umorea eta araurik ez da dira jai horien ezaugarri nagusiak, baina masifikazioak aldaketak egitera behartzen du programan, bizikidetza eta berdintasuna bermatzeko iritsi dira inauteriak eta zalantzari gabe horren adierazle nagusietako bat Tolosa da. Antxon Elosegik txupinazoa botako du gaur, ostegun gizenean eta Kabialai elkarteak Tolosako inauteriei egindako ekarpenagatik aukeratu dute Elosegi bera. Dagoeneko badira txarangak inauterietako ohiko doinuekin kaleak girotzen eta 19 musika talde arduratuko dira horretaz astearte gauera arte. Biharko ekitaldi nagusia ostiral Argaleko danborrada izango da, larunbatean berriz, aurren eta nagusien danborradak izango dira nagusi, 500 bat parte hartzaile bilduko baitituzte, mozorroak igandeko dianan estrenatuko dira, eta egun horretan karrozak eta konpartsak ere aterako dira. Aurten 19 eman dute izena, baita beste 15 karroza txikik ere. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Tolosara joko dugu gaur, izan ere ostegun gizena gaueko 12etan hasi da eta urterik urtera gero eta jende gehiago elkartzen da ordu horretan Trianguloa plazan inauteriei hasiera emateko. Txupinazoa, txaranga, inauteri doinuak, dantza eta parranda ez du ezerk utzik egiten azken 30 urteetan. Tolosan tabernariak ere gustura jendetza noiz iritsiko zain eta aipatu dugunez eguerdiko 12etan orain laster da jaurtitzeko txupina, hasi dira beraz, edo hasteko dira beraz Tolosako inauteriak. Ikus ditzagun zuzeneko irudiak. Txupina botatzeke udane Arbeorekin egingo dugu konexioa orain, izan ere antxe da, ez? Tolosan txupina ikustera zain, kaixo udane? Kaixo, eguerdion danoi. Tira, ez? Txupinazoan zain zara udanez, zer nolako giroa da une honetan Tolosan? Txupinazoa botata hasi dute Tolosarrek, Tolosako inauteriak, hemen ikus dezagun jendez gainezka dagoela plaza, helduak, adinekoak, baina txikienak ere bertan ditugu, familian lagun hartan denak, Tolosar denak hurbildu dira plaza zahar honetara, eta ikusgarria denetan eguraldea lagunduta nolako giroa den bertan txarangaren laguntzarekin batera, musikaz alaiturik eta plaza inauteria hasiera parega eginez. Eta aipatzeko gainera, ohikoa den antzezlanean, pregoiaren aurretik, urtero antzezlan bat egiten dutela, eta aurtengoan osasun publikoari eskaini dute tarte hori, eta bertan osasun publikoan lan baldintzak eta eskubideak eskatu dituzte, eta sagardiri zuzen duta pankartan ere, iruzurrik ez aipatzen zuen kartela, beraz hori ere aipatzeko, eta esan duguna, jada Tolosako inauteria hasiera eman diete, eta giroa parega bada hemen. Beraz, txupina jaurdi dute dagoeneko, hasi da festa eta asterartera arte luzatuko da hain zuzen ere. Konta iguzu udanez zera aurkituko dugu Tolosan egunotan? Gaur ostegun gizena eta 6 egunetzuk esan bezala hemen inauteriak ospatzen arituko dira. Biharko egunean ostiral izango da, larunbatean zaldunita bezpera, igandean zaldunita, astelenita eta asteartean asteartita. Eta egun horietan guztietan jai giroa izango da hemen Tolosan nagusi, baina gogoratu, Euskal Herritik gerturatu nahi duzen guztiok bihar eta larunbatean ez da mozorrotu behar, hemen Tolosan
tolosarrak ez dira mozorratzen, danborra izango da nagusi eta jai giroa ere, baina igandetik eta astartera bitarte mozorratuko dira hemen, beraz esan bezala, horiek txarangak, arrozak, musika, jai giroa izango da hemen, aurrak, baina helduak ere oso animatuta ikusten ditugu eta hori izango da hemen ikusiko den giroa. Gainera, udane, inauterien testuinguruan jokatuko du asteburuan ados pilotak ez da, zeintzuk arituko dira? Bai, alaxe da, ados pilotak antolatutako eskuz binakako txapelketaren finala ordenak jokatuko dira hemen Tolosako pilotalekuan eta oraindik jakiteke dago zeintzuk lehiatuko diren, izan ere Zierbenan ostiralean bihar bertan jokatuko dutenen artean jakin da behin betiko sailkapena, beraz itxaroten ari dira oraindik zeintzuk izango diren lehiatuko direnak, baina hor ere lehia handia izango da eta ondoren finala ordenen ostean finalerdia Gazpeitian eta Iruñan jokatuko dire eta final handia Zumarragan izango da martxoaren 5ean. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumen binakako txapelketa nagusiaren final ordena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldun eta bezperan otsaiaren 18 izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken eskupilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada hoietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan ados pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka. Eskuz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira. Eta ostiralean Zierbenan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako finala ordenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da finala ordenetako kartela ezin osotara esan, hori, oainik sailkapena erabaki gabe daolako, eta horregatik, Aldaregia Mendiburu eta Etxekolonia Mujika baizai daudela finala orden horietan, eta ostiralean gertatzen denan arabera, kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika Telebistan ikus ditzakezue Joko Zelaia saioan. Honekin hemen utziko du konexioa udane, inauteri ez gozatzeko tarterik baduzun, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, mi esker zuei. Inauteriak ditugu gaur hizpide eta gai berari helduta Gasteiza joko dugu orain, izan ere dena presta Arabako hiriburuan 2 urteren ondoren mozorroen festari ekiteko. Nerea Gartia lankidea dugu. Han Gasteizen bertan egitarauaren xetasunak hobeto ezagutzeko. Kaixo, Nerea? Kaixo, eguerdion. Tira, aurten 24 konpartsa aterako dira asteburuko desfilean, 6.000 lagunek baino gehiago hartuko dute hor parte, ez da? Konta iguztu, Nerea, zer gehiago ikusiako dugu Gasteizen inauterietan? Hala da, bai, eta aipatu duzuenez, gaur ostegun gizena da, eta Gasteizko inauteriei hasiera emango diete zenbait ekitaldik. Besteak beste, musika etxeko folklore akademia eta Arabatxo abesbatza izango dira protagonista. Hirian barrena kantuan arituko dira mozorrotuta gaur arratsaldean. Gasteizen 1669 urtean dagoeneko inauteriak ospatzen ziren. Hala dio Crónicas del Viejo Carnaval Vitoriano lanak. Jesus Eskainok jaso zituen azken 2 mendeotan Arabako hiriburuetako inauterien zehetasunak, nola ospatzen ziren, zeintzuk ziren abesten zituzten abestiak. Beraz, Gasteizen inauterietako tradizioa antzinatik datorrela esan dezakegu. Izan ere, oraindik garai horretan sortu ziren bertsoak abesten dira margolariak hiriburura heltzean. 6 eguneko ospakizuna da, ostegun gizena da lehen eguna eta arratsaldean musika etzeko udal folklore akademiako eta Arabatxo Arabako abesbatzen federazioko aurabesbatzak protagonistak dira. Hurrengo egunean, ostiralean, Indarra Euskal Kultur Elkarteak hirigune historikoko eta erdialdeko kaleak girotzen ditu. Eta larunbata da egun nagusia.
Jardunaldi esanguratsuena eguerdian da, margolariak ezagunak diren bertsoak lagunduta tren geltokira iristen dira. Ondoren Arka plazara abiatzen dira kale gira batean. Arratsaldean konpartzen eta karrozen desfileak Gasteiz zeharkatzen du eta gau dantzaldia antolatzen da plaza berrian. Igande goizean konpartzen desfilea berriz egiten dute eta egun osoa irauten du jai giroak. Mozorroa zientzilari soratuta izango da. Eta karroza da el secreto mejor guardado gure konpartzan, ez dakit nola izango dan. Bakarrik karroza taldea dakite nola izango diren. Sorpresa bat izango da. Bale, gure konpartzan talde batzuk daude. Eta talde bat da dantza taldea. Haiek elkartzen dira astero, denan artean aukeratzen dituzte abestiak, eta gero asmatzen dituzte dantzak. Eta gero erakusten digute beste hori, claro. Azken eguna asteartea da, eta sardina erretzen da. Horrekin amaiera ematen diete Gasteizko inauteriei. Aurten normaltasuna da lehenengo protagonista. Izan ere 2022an inauteriak bueltatu ziren, baina musukoak mozorroen atal bat izan ziren. Berriz aurpegiak margotuko ditugu. Gainera, 2023ko kartelak zerikusia du sardinaren erreketarekin. Paula Paezek egindako kartelak sardinaren bizatiak bilatzera gonbidatzen gaitu. Eta larun batean eta igandean 24 konpartza izango dira desfiletan. 6.433 lagunek parte hartuko dute. Kulturarekin lotura badute inauteriek erabat, eta horrekin Gasteizen zaudela aprobetxatuta Nerea, azkena rock festivalak beste 3 talde iragarri ditu aurtengo edizioan arituko direnak, zeintzuk dira? Bai, eta gainera aurten azkenarragok ez da soilik izango Mendizabalan, ere Andra Mari Zuriaren plazan antolatuko dituzte zenbait kontzertu. Momentuz, festivalak iragarri du Txak Protect eta The Mission Express. We are the songs you learn to sing. We are the sound of everything. Ordea Nerea dena ez da festa Araban eta gaurko egunarekin osasun arloko sindikatuek protesta egin dute Osakidetzak enplegu publikoaren eskaintzen prozesuen kudeaketan duen kaosa salatzeko. Bertan izan zara Nerea. Hala da, bai, deialdia egin duten sindikatuek kritikatu dute langileak beste deialdi batera aurkeztu behar direla aurrekoa ebatzi ez dutenean. Protesta hau mobilizazioen testu inguruan kokatzen da eta datorren otsailaren 25ean 3 hiriburuetan manifestazio handia egingo dute. Bueno, ope bat itxi ez den bitartean, beste bat jarri dara martxan, jendeak jakin gabe plazatera behar duen edo ez, izena eman behar du bigarren ope horretan, prestatu, ikasi, eta itxaron behin-behineko zerrendak ere argitaratu behar zian urtarrilean, momentuz itxaroten gaude, eta salatzea erabateko blokeadoa dagoela bai mailan, bai gestio mailan, eta konponbideak eskatzeko. Bada honekin hemen utzi behar du konexioan Nerea, mila esker eta ondo segi. Eskerrik asko zuei, aio.
Aipatu berri dugu osasungintzarekin lotutako protesta bat, baina ez da egunotan jazo den bakarra. Nafarroara begira, askotariko kolore, sigla eta lelodun banderak eta pankartak ikusgai izan ziren atzo Iruñean. Kalitatezko osasun sistemaren aldekoak, hezkuntzako ratioak jaistea exigitzen zutenak edo privatizazioaren aurkakoak. Alta sektore bakoitzaren lelo eta mezu zehatzak edozein izanik ere oinarri berazuten denek, zerbitzu publikoak aldarrikatzea, lan baldintzen prekarizazio prozesua salatzea eta aspalditik su eztitan egosten ari dezen haserrea kalera ateratzea. Zerbitzu publikoen defentsan milaka hiritarrek kaleak hartu dituzte otsailak 15ko greba deialdian Iruñean. Osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langileek zein eragile sozialek bat egin dute elkarretaratze oso jendetsuak burutzen asteazken goizean zein arratsaldean. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan. Hala ere, sindikatuek salatu dutenez, gobernuak ezarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak izan dira. Esate baterako 100%koa ospitaletan eta larrialdi zerbitzuetan. Gertatzen dena da, greba egunak gaur dela eta orduan badagoela jendea greba egin nahi izan duena eta ezin izan dena ona etorri. Hala eta guztiz ere, grebaren jarraipen positiboa txalotu dute sindikatuek eta eragile sozialek. 114koa foru administrazioan eta 10koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa hezkuntzan greba egin duten langileen portzentaia, 117. Aldarrikapenak argi utzi dituzte zerbitzu publiko doako eta unibertsalak kalitatezko zerbitzua, bai langileentzat zein hiritar guztientzat. Hemen jokoan dagoena gizarte eredu bat delako. Ez da bakarrik enplegatuen baldintzak, eta hori baita ere ezinbestekoa da administrazioak ondo funtzionatzeko eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak izateko, baina azkenean hau gizarte osoarentzako zerbait da. Nafarroako gobernua eta mahai sektorialaren arteko negoziazio bilera ostiralean ospatzen da. Gauzak horrela, Hamaika Telebistako taldea Iruñeko kaletara aterazten atzo greba egiteko jendearen arrazoi ezberdinak zeintzuk ziren ezagutzeko begira. Bai, greban nago. Nago lanbide eskolan Virgen del Camino. Bai, greban nago eta Lizarrako institutotik nator. Babesa ematera, erretiratua nago. Ni toki administrazioan nago eta guk ez genuen greba egiteko eskubidea, baina alare atera gara osasungintza publikoa eta unibertsalaren alde. Badaude tailerrek ezberdinak eta departamentu ezberdinak eta departamentu batzuk egin dute gehienak, beste batzuek ez, baina orokorrean gaude nahiko pozik. 20% inguru. Zehazki zifrak ez dakizkit, baina prestakuntza gutxirekin izateko dut izan duela erantzun desente eta ona etorri gara Lizarratik talde desente bat. Orduan horrekin pozik nago. Bueno, zergatik ez? Aldi batetik prekarietatea, gehienak gara interinoak, eta hori hala ere ikaslentzako kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea jaisten ari da, ez? Urte bat zaude txantrean eta hurrengo kurtsoan zaude tafaian eta hurrengo zaude imarkoanen eta hori ikaslentzat jaisten da, ez, kalitate hori. Bueno, batez ere zentruan egunero ikusten dugun errealitatea. Baditugu gure zentruan badaude 30 ikasle dituzten tutoreak, bi orientatzaile gara ia 1000 ikaslerentzat eta horrela uste dugu ezin dugula arreta duin bat eskaini gure ikaslei dagoen aniztasun guztiarekin. Pentsatzen dudalako sistema publikoa indartu behar dela. Ari garela, privatizatzen alden guztia eta ez nago horren alde. Nire neureak batez ere pentsatzen dudalako irisgarritasunaz hitz egiten dugunean ez da gurpildu naurli batean dagoen norbait osasunetxean sartzeko, baizik eta pertsona migratzaile batek ere izan ditzan eskubide berberak, edo gaixotasun kronikoak dituztenak izan ditzaten behar dituzten baliabide guztiak, eta horrekin batera ere osasungintzan lan egiten dutenek ere lan baldintza duinak izan ditzaten, ez delako
Arazoa ez da dirua falta, dirua ez badago, hori, zergak hor daude eta arazoa da nola banatzen den diru hori, eta orduan guk pentsatzen dut, diru horrek joan behar duela irakaskuntzara, joan behar duela osasungintzara, eta ez duela joan behar adibidez, abiadura handiko trena bezalako, azpiegitura erraldoi, eta deusetarako balioko ez duen zerbaitetara. Bestadetik gizarte arloko gaiekin jarraiki, salaketa elkarteak atzo jakinarazi zuenez otsailaren 4an Bizkaiko 53 urteko pertsona bat hilik aurkitu zuten Palentziako kartzelan. Elkartaren arabera hildakoak bularreko mina zuen eta behin eta berriz eskatu zuen osasun arretan. Kartzelan dagoen beste preso batek eman zion familiari heriotzaren berri. Hildakoaren senideak inguruko ospitale guztietara deika ibili ondoren kartzelako zuzendariarekin solastatzea lortu zuten jakinarazi zien ziegan topatu zutela hildakoa, arratsaldeko zenbaketa lanak egiten ari ziren bitartean. Elkarteak adierazi du ez dela kasu bakan bat, ez da salbuespen bat ere. Esan dute gainera espetxetan ez dagoela nahikoa osasun zerbitzu azalekoa dela eta oso zaila dela zerbitzu hori lortzea. Gainera azaldu dute arduradunek ez dietela ematen familiei heriotzen berri sistematikoki ezkutatzen dituztela horrelako gertakariak alegia. Toki horiek presoen osasunean duten eragina ere azpimarratu dute. Eta preso ez gabiltzala etxerat elkarteak jakinarazi du Juan Carlos Herrador euskal presoa baldintzapean aske geratu dela. 16 urte egin ditu espetxean eta iazko apirilaren 26tik 3. graduan zegoen 2021ko ekainean bete zituen zigorraren 3 laurdenak. Herrador 2007an atxilotu zuten eta salatu zuen torturatu egin zutela atxiloaldian. 2009an ezarri zioten 19 urteko espetxe zigorra. Zigorraren zati handiena okaina bat espetxean egin du 520 kilometrotara, handik Duesora gerturatu zuten 2020ko irailean 225 kilometrora eta 2021ko abenduan Euskal Herriatu zuten Basauriko kartzelara. Ordea atzo bigarren egunez jarraian Itzulbaltzeta auzoko herritarrak nagusien etxea eraisteko lanak gelarazten saiatu ziren eta bezperan bezala ertzainak oldartu zitzaizkien eta arrastaka atera zituzten eraikinaren aurrean eserialdia egiten ari zirenak. Haietako bat buruan zauritu zuten. Protestaldian parte hartutakoek salatu zutenez gainera ertzainek ez dieten osasun zerbitzuei deitu eta zauritutako gizonezkoa erietxera eramatea galarazten saiatu ziren. Preso Allendo. Pasa, por favor. Pero más. Oye, a ver, aceito, Estoy quieto. ¡Ay, Dios! ¡Cuidado! Las hay por todo el día, las hay. ¿Pero qué es una señora mayor? ¿Qué coño hacéis? Joder, flipante. Protestekin bukatzeko ordea ekonomia arlora begira gauzak ez daude batere garbi erretretaren erreformaren inguruan eta bihar gauerdian amaituko da derrigorrean erretretaren erreformaren eztabaida Frantziako asamblean. Ondoren senatura igaroko da, baina aurretik gaur bertan haren aurkako 5. mobilizazio egunera deitu dute sindikatu guztiek, beraz gaur greba eguna dute Ipar Euskal Herriko beharginek beste behin ere ikusi. Egia da, pixkat martxoak 7 hori pixkat berant ere izango da data bezala, anartean pentsatzen alda beste ekintza motak izaiten aldirela eta horretarako baldintzak sortu behar dira ere hori egiteko ez, beraz gu antolatzen gira asamblada moduan ere eta ea lortzen dugun ere asamblada ontatik, ene ustez gako bat da ere olako mugimendu batean beste gauzak asmatzeko.
kakotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira Frantses Estatuko biltzar nagusian, eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean jaiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utzi arte karrikan izanen garela. Aldiz, translegea eta abortuarena gaur onartuko dituzte behin betiko Espainiako ministroen kontseiluan. Hoy es un día muy importante para los derechos de las mujeres. Vamos a aprobar definitivamente esta ley que amplía nuestros derechos sexuales y nuestros derechos reproductivos. Gure askatasuna borrokatuz, erabakitzeko eskubidea gurea da, 100 pertsonak babestu dute lema hori Bilboko manifestazioan. Irailetik aurrera, seguruenik, abortatzen dituzten emakumeak edo abortatu nahi duten emakumezkoak. Euskal Herria Bilduk salatu du indarkeria matxistaren biktimentzako diru laguntzak bideratzean legea urratu egin dela. Koalizioak adierazi du indarkeria matxistaren biktima izan diren emakumei zuzendutako diru laguntzak Beatriz Artolazabalek aurkeztu zituela urtarrilean. Laguntza horiek jasotzeko ezinbesteko baldintza da salaketa judizial bat izatea, berdintasun legeak baina kontrakoa dio. Alderdiak azaldu du duela urtebete onartu zen lege horrek argi dioela ez dela salaketa judizialen beharrik indarkeria matxista edo genero indarkeriaren biktima izan diren emakumeek babes eta erreparazio prozesuetan parte hartu aldezaten. Hortaz, Eusko Legebiltzarreko osoko bilkuran mozio bat aurkeztu du gaur Euskal Herria Bilduk, akatsaren zuzenketa eskatzeko diru laguntzak berdintasun legearen arabera moldatzeko eta kanpoan gelditu diren espedienteak kontuan hartzeko. Eta albistegaren honekin bukatzeko, kiroletara egingo dugu salto izan ere emakume master kupeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, izan ere oraingoan astorek gorria, zuria eta urdina nahastu ditu. Pilotarien gustukoak dira oso eta honekin txapelketaren 7. edizioa dagoeneko martxan da, martxoaren 26an finala jokatuko dutelarik adi. Emakume master kapeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa ez, probatu dugu eta politia erosoa, ibiliga kanpoan pixka pelotatzen da oso gustoa, lasa da eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina eta batez behi garrantzitsuna erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arraseteko marka gainera aitzindaria izan zen emakumentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantzara urtetan garenien eroso gure gugon, eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar dugu. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa hundia ez, azkenen beti zion arazoi mutian galtzakin azkenen ez daude neskantzako prepatuta ez, eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da askoz lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da aurrera pasa hundia bada neskan pelota mundun. Emakume masterkapeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19an hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Hilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira. Jai esan txapelketa azteko gogo askokin gabiltza, eta gogoakin azteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, ez? Azkenien 4 bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, egia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin.
Bada honekin itxi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara gaurkoan, Naiara Gutierrez, errefuxiatuekin elkarteko kidea izango dugu gonbidatu nagusi gisa. Gaur bertan legebiltzarrean eztabaidagai den Arana klinika mintzagai, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Kaixo goiregea, eta ondala paratazte ataren duen gure single berria amaitu baino lehen. Eta, bueno, Hamaika Telebistan bizi musika programan ikusi ahal izango ze bideoklipa, eta, bueno, espero dugu gustatzea. Seguro nago baina gero ez, bihozkate dio baietz, batu garen mitima beste, zoria ez dala beharrez. Ordu txikitan, kateta mamuak, harima baten, gorputzean, aztu zaizu zure azintzea, utxetik, hastea, botea, kontrolatzea. Seguro nago baina gero. Amabiterdiak direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean zehar errefuxiatuekin elkarteko Naiara Gutierrez dugu hementxe, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Tira, elkarrizketa hasteko, Arana klinikari begira jarriko gara une batez, izan ere, hor polemika bat protagonizatu izan dute, PSek eta EAJak azken hilabetean, eta gaur ere legebiltzarren hortaz aritu dira. Tira, nola bizi izan duzue polemika hau? Bueno, hasiera batetan bai adierazpenak egin genituela, batez ere genituen datu apur horiek hausnartuz, genekien soilik 350 lagunentzako zentroa zela eta zegoena planteatuta, hasiera batetan behintzat, eta bai adierazpenak emon genituela uste genuelako, arreta individualizatu bat emoteko 350 pertsona asko direla, ez? Eta ez gaude eredu horren alde printzipioz, ez da gure harrera eredua normalean. Hortik aurrera, beste erabaki bat hartu genuen, eta uste genuen fokua etzegola oker zebilela, ez? Gure behintzat erakunde espezializatu bezala daukagun iritziaren harira. Eztabaida politikoa zentroan zegoen jarrita, eta gure ustez errefuxiatuek egun dituzten zailtasunetan jarri bazen behintzat eztabaida politiko horren fokoa eta baita ere hedabideen fokoa, ez? Horregatik aurreko astean emon genuen behin eztabaida hori baretu zanean prentzaurrekoa eta horretan oinarritu ginen. Bai, ez izan ere, azalpen hainbat eman izan dira gobernu ezberdinetatik, zentro horri begira, Denis Itsasok ere azalpenak eman zituen, Espainiako gobernuak zer nahi zuen bertan egin, eta egia da, kritika asko jaso izan zituela, bere hitzek xenofobotzat hartuta. Bai, hala da, baina berriz ere kasu horretan gauza bera esaten dugu gure kasuan, zein izango zen harrera zen gure ardura, datu gutxi ditugu benetan, eta momentuz ere datu gutxi daude, harrera eredura gure ustez ez da aproposa,
atentzio individualizatu hori emoteko, 350 lagun asko direlako, bakoitzak bere historia dauka, bere zama, bere zailtasunak baita ere, ze batzuk gazteleraz ez dakite, beste batzuk gazteleraz badakite, baina lana topatzeko zailtasunak dituzte, edo etxe bizitza bat behar dute, edo beste behar batzuk dituzte, ez? Beraz, ezinezkoa da, gure ustez, olako kalitatzezko harrera bat ematea eta eztabaida politiko horretatik aldentzea obrena dela pentsatzen dugu eta beste gauza batzutan oinarritzea. Adibidez, baitaren nola landuko da herritarrekin, ez? Olako zentro baten irekieraz, bizikidetza on bat sustatzeko, bi noranzkoetatik egin behar da, ez? Bai, ez da horra ipatu duzu, ez? Beste eredu baten alde ingo zenuketela hor, zer azpimarratuko zenukete, ez? Talako zentro batean zer beharko luke egon? Oñati eta Tolosaren ereduak ditugu hortxe, harrera herriak dira, azteko Oñati eta Tolosa behin baino gehiagotan nabaritu da hori, ez? Izan ere Oñati zabaldu zenean, irekitzenean, herriaren harrera oso polita izan zen, ez? Ara joan ziren lehenengo errefusiatu horiekiko. Esan bezala, atentzioa individualizatua izan behar da. Pentsatuko dugu adibidez, eskola batetan, ez? Irakasle batek 35 haur baditu bere kargu, ez die behar bezalako atentzioa eskainiko. Gauza bera gertatzen da olako zentro handietan, ez? Ez dela atentzio individuala eskaintzen, ezin delako. Ez beste kontu batengatik, ez? Orduan, gure apostua da, etortzen den pertsona bakoitzari behar duen arreta eskaintzea eta behar duen baita ere gizarteratze prozesua laguntzea, ze hori da gure beharra, ez, erakundean. Bai, ez eta aipatu duzu horrez, fokua non eta nola, refuxiatuek dituzten zailtasunetan jarri behar dela, ez, izan ere badituzte zailtasunak eta horiek ere ez, edo horiek konpontzeko bideak zabaldu behar dira, zeintzuk dira zailtasun horiek hogei nabarmentzen direnak? Oso paradogikoa da, errefuxiatu izaera eskaintzeko lehenengo urrats bat eman behar duzu, nahita nahiezkoa dela, asilo eskaria egitea. Asilo eskari hori polizia etxeetan egiten da, Polizia Nazionalak dauka kompetentzia eta momentu honetan aurretik asko hitzordu bat eskatu behar duzu, lehenengo aurrezita bat eukitzeko. Ez da asilo eskaria formalizatzeko hitzordua, baizik eta aurreti asko zita bat. Eta zita horretan zuk esaten duzu, errefuxiatua naiz, jasarria naiz nire herrialdean, eta asilo askatu nahi dut. Eta hortik ja, bigarren zita bat emoten dizute, asiloa formalizatzeko. Lehenengo zita hori lortzeko aplikazio bat dago, internet bidez bilatu behar da, eta momentu honetan oso zaila da dauden erramientekin, baliabideekin, zita bat lortzea jendearentzat. Hilabeteak emoten dituzte askotan, aurre zita hori euki ahal izateko. Beraz, imaginatu prozesua nola luzatzen den, ez? Eta gainera, horreti asko zita hori ez daukatenez, adibidez ezin dira harrera programetan sartu, horrek ez du ahalbidetzen eta egoera administratibo irregularrean geratzen dira momentu horretan, edo oso garrantzitsuak diren beste dokumentu batzuk lortzeko zailtasunak dituzte eta batzutan ezinezkoa da, adibidez errolda lortzeko. Beraz, ondorioak oso garrantzitsuak dira. Eta zeintzuk dira, ez, kopuru horien datuak izan ere, ez, kontatzen duzun bezala, askok eta asko tardatu behar dute, beraz, agian asilo eskaerak ere gehiago izango lirateke? Momentu honetan ditugun datuak, eta hauek dira datu ofizialak, barne ministerioak emoten dituenak, Euskal Autonomia Erkidego mailan, oda Bizkaian, Araban eta Gipuzkoa, 4.080 ez okerez banabil, asilo eskaera egin dira, egin ziren 2022 urtean direla manejanetzen ditugun azkenengo datuak. Ukraniarrak aparte. Ukraniarren kasua, gero etxe egingo dugu nahi baduzu horri buruz, baina aldi baterako berezi bat aktibatu zen bere momentuan eta beste 4.000 bat izango dira gutxi gora bera 2022 urte honetan eskatu, berezi hori eskatu dutenak. Baina bai, noski, jende asko dago asilo eskatu nahian eta ezinean momentu honetan.
Eta hor, agian batzuk usteko dute arazo teknikoak egon daitezkela, horren arrazoien atzean edo, baina zuek, igual agian agintarien aldetik ez borondate falta bat nabarmendu izan duzue. Guk eskatzen duguna da baliabideak jartzea, polizia etxeetan, rekurtso gehiago jartzea, hau ahalbidetu ahal izateko. Ukrainaren kasura bueltatzen bagara, hor ikusi genuen nola borondatea egonda, mekanismoak aktibatzen direla, egun batetik bestera, jarri ziren beharrezkoak ziren baliabideak beraien asilo, barkatu aldi baterako eskari hau egin alizateko. Bai, ez beraz, egia da, Ukrainako gerrak, orain justu urtebete egin duen gatazka honek panorama berri bat bai ireki duela, asilo eskakizuna, edo antzekoen horretan nola baloratzen duzue hori? Zentzu batetan izan daiteke eta izan da aurrekari bat, orain arte beste krisi, exodo potenteak mugitu dituzten beste krisi batzutan ez da holako mekanismorik aktibatu Europar Batasun mailan. Eta aktibatu zen zuzentaragoa zentzu honetan aurrekari bat izan daiteke hemendik aurrera, eta baita ere intzidentzia lan egiteko, egin daitekela, eta jendea behar duenean babestu egin daitekela, borondate politikoa dagoenean, jendea babestu daiteke, eta horrek Ukrainiak erakutsi digu. Bai, ez tegia da aldi berean, baina horrek haserreare piztu izan duela, ikusita beste jatorri batzuetako errefuxiatuekin ez dela trataera berdina egin. Eta biztan da, aurretiaz aipatu ditugun zenbait adibideekin eta beste askorekin bebai, baina buelta emango nioke eta aurrekari horrekin geratuko nintzateke, nola Ukraina eredu izan da. Ukrainiarrek babesa behar dute eta gainera ikusi da nola Euskal Herriko jendea mugitzen den, herri solidarioa gara, hori aurreko krisi batzuetan bebai ikusten da, eta mugitzeko gaitasun hori badaukagu, orain adibidez, Sirian edo Turkian gertatzen ari dena bebai, elkartasuna hortze dago, eta babesa behar duen orori babesa eskaini behar diogu. Azkenean honek nolabait esatearen presente bat agian ere zabaldu du, aukerak ikusten dira hau eta gero, edo asmo handiagoa egon daitekela hauek errazteko? Oxala, bai hori gustatuko litzaiguke, bai dela egia, historiak esaten digula hau ez dela gertatu, esan dugun bezala aurretiaz, baina esan bezala bai intzidentzia egiteko herramienta potenta izan daiteke, egin bada behin zergatik ez hurrengoetan. Bai, ez da, azkenan instituzioetan da pelota modu guztietan ez, naiz eta zuek bezalako erakundetatik ahaleginak egin. Bai, azkenean erakunde publikoetan politika publikoak garatu behar dituzten einean ardura hori badaukate ez, baina baita ere erakunde espezializatuak hor gaude intzidentzia egiteko gai hauetan, herritarrak, mugimendu soziala, gizarte zibila. Bai, ez, eta gero hor aipatu dugu Ukraina bera, baina ez, esan duzu ez, ekialde hurbiletik, Asiatik ez, eta beste hainbat tokietatik badator jendea. Une honetan migrazio foku nagusiak ez, zeintzuk identifikatzen dituzue? Ukraina, jarraitzen duen handi batetan izaten hemen Europan, baina gero ekialde hurbiletik eta Sahara hegoaldeko Afrikatik badago beste Mediterraneoa bidea jarraitzen du izaten, bide arriskutsua jarraitzen du izaten jende askorentzat, eta izaten jarraituko du bide legalak eta seguruak etortzeko ez dauden bitartean, Bestetik, Espainiar estatuko hegoaldeko muga bai, Ceuta Melilla, eta baita ere itsasoz egiten den bide hori, eta Kanariar uharteak bai. Bestetik, Latinoamerikara erreparatzen baldin badiogu, Ertamerikatik estatu batuetara doan ibilbide arriskutsu hori bai jende askok egiten du. Bai, ez, baina hor, agian, aipatu dituzu hauetan badira ezberdintasun nabariak politikei dagokienean, ezta? Horre zer balorazio egiten duzu eskasunetan, agian Espainiako gobernutik bertatik, esaterako orain gutxi edo azken urtean ez, Melillaren bueltan jaso diren gertakari ez. Aurrekoan esan dudana, ikusten da nola borondate politikoa dagoenean gauzak aklaratzeko edo giza eskubideen urraketak emoten direnean
gai hoiei ekiteko edo asiloa eskaintzeko, baita ere jendeari, Espainiar estatuan momentu honetan 5% bakarrik eskaintzen diote asiloa, emoten diote asiloa, gainerako ukatzen diete. Orduan ikusten dana da, borondate politiko kontua dela, eta herrialde gauza bera ikusten dugu, ez? Estatu Batuetan Erta Ameriketatik joaten diren pertsonekin, eta baita ere Europar Batasunean ekialde hurbiletik edo Sahara Hegoaldeko Afrikatik etortzen diren horiekin, gainera Mediterraneotik. Hor, honekin lotuta, orain gutxi ikusi dugu ere, ez, Turkian eta Sirian gertatu diren lurrikarek zelako panorama utzi dute lurraldean. Bertan, honek egoera berri bat sortu dezake, migrazioen aferan? Goiz da oraindik hori baloratzeko, ze momentu honetan emergentzia larrialdi egoera batetan daude, ez? Horren ostean ikusiko da, seguruenik behartutako desplazamenduak egongo direla, etxe gabe geratu direlako hainbat lagun, ez? Eta gainera Siria momentu honetan gerra egoeran jarraitzen duela eta gerra luze baten ondorioak pairatzen dituela oraindik, imaginatzen dugu ez dituela baldintzak ukiko leku seguru bat izateko bertan bizitza berrera ikitzeko, ez? Orduan, leku aldaketak egongo dira, baina esperientziak ematen digu baitaren normalean olako leku aldaketak emoten direla aldamenetko herrialdetara, ze jendearen asmoa bueltatzea da, beti, bere sorterira bueltatzea da. Orduan, goiz da ikusteko agian honek, Euskadira ekarriko ote duen jendea. Bai, ez, agian horre fokoa gune honetan izan daiteke ez laguntzak bertara iristeko eta alako kontuetan nola lagundu daitekeen. Bai, ala da, gure kasuan adibidez, klaro ez daukagu laguntza humanitarioa, ez dugu eskaintzen laguntza humanitarioa hirugarren herrialdetan, baina, noski giza eskubideak defendatzen duen erakunde bezala, arduraz ikusi eta jarraitu izan dugu hau guztia, eta guk hartatutako siriarrekin bebai komunikazioan egon gara jakiteko ez nola bizi duten, batzuk familia haukate egoera larri hauetan, baina beste batzuk ez, eta lateo guztiz ere ardura da zer gertatuko da nire herrialdearekin, ez? Noiz bueltatu naiteke nire herrialdera eta izugarrizko pena sentitzen dute Siriagatik eta impotentzia baita ere hemendik hau ikusita. Bai, ez, normala, azkenean ez jakintasuna nagusi alakoetan, beraz esan duzun bezala ez, itxarotea gelditzen da, ea zer egin izango duen jakiteko. Eta honetaz gain, konta iguzu, ea zer beste proiektu dituzuen esku artean, zeharren? Bai, hainbat. Hainbat, egunero mundu osotik zeratozen errefusiatuak hartatzea, hori da gure misioa, baina igual beste baten bat aipatzearren, deserrotuak izeneko kanpaina bultzatu genuen orain dela hilabete batzuk, ze askotan hitz egiten da migrazio klimatikoi buruz, klima aldaketa horatzean, klima aldaketak sortzen dituen migrazioi buruz eta behartutako desplazamendoi buruz, baina gu haratago goaz kanpaina honekin, ez? Eta klima aldaketa nork sortzen du, ez da holan batean sortzen den kontu bat, ez? Gizakia dago horren atzean eta kasu askotan enpresa transnazionalak, ez? Orduan zentzu horretan gure apostua deserrotuak kanpainarekin hori ikustaraztea izan da, ez? Nola enpresa transnazionalak hegoaldeko herrialdetara joaten dira, bertan esartzen dira eta jendea leku aldatzen dute. Eta leku aldaketa horiek behartutak dira, askotan violentzia erabiltzen dute estrategia bezala leku aldaketa horiek bultzatzeko eta beste batzutan arrantzaldea bazinen eta batean zure herrian eta zure ibaian hidroelektrika bat jarri baldin badizute, privatizatu baldin badira luroiek ibai hori eta orain arrainik ez baldin badaukazu, hortik alde egin beharko duzu, behartuta, ez zuk nahi duzulako, baizik eta behartuta, ez? Orduan hori da deserrotuak kanpainaren muina, urriaren bukaeran kazetari talde batekin joan ginen kasu bat dokumentatzera oso paradigmatikoa delako, hidroelektrikaren kasua Kolonbian, Antiokian, eta bertan ikusi ahal izan genuen aipatutako guztia, ez? Nola gainera erresistentzian mantentzen diren komunitateak eta elkarteak oso jasarriak dira.
Bai, ez, eta nola eragin daiteke ez, hemendik, bueno, ez, hegoaldera begira, ez, bueno, horre, itsasoa erdibidean eta urruti, ez, zelako lanakin daitezke hemendik alakoak, bueno, mintzate, salatzen hasi eta horrera egiteko. Hori da, salatzen hasi eta baita ere gure kontsumoa pixkat birplanteatu, ez? Kasu honetan, bueno, hidroelektrika honek gainera finantziazio euskaldun auki zuen bere momentuan BBVaren bitartez, bizaren bankuari eskinetako prestamo baten bitartez, ez? Orduan, horretan pentsatu, hausnartu, eta baita ere gure kontsumo ereduari bueltatxo bat eman, ez? Modu individuala, baina baita ere modu kolektiboan. Ez da, finantzaketa aipatu zu hor, azkenan talka ere sortzen da, ez? Politikarien diskurtsoetan eta barriztan ere sortatu daiteke egoera bat, ez? Non, bueno, adibidez, errefuxiatuak hartatzeko bideak eta erreztu daitezkeen, baina gero ikusten ditugu, ez? Bestelako kontu hauek, halako proiektuei finantzaketak eta barrak. Bai, baina kasu hauetan, giza eskubideak erdigunean egon behar dira beti, ez? Eta horri erreparatu behar diogu eta hori da salatu behar duguna, holako kasuak gertatzen direnean. Beraz, eskari nagusi bat olan politikari begira zein litzateke fokua edo behintzate erdigunean jartzea bai giza eskubideak eurak. Hori da, hala da, eta gainera hemendik hilabete batzutara baditugu udal eta foru hauteskundeak, hauteskunde horietan beraien herri eta foru programetan errefuxiatuen eskubideak bermatzeko neurri zehatzak ezartzea, ez? Hala nola, balen komentatu duguna, ez instrumentalizatzea beraien diskurtsoetan, errefuxiatuak eta gainera baita ere bizikidetza sustatzea diskurtso horietan eta ez haustura soziala. Aipatu dituzu hauteskundeak, ez? Maiatza laster iritsiko zaigu eta zer espero duzu zelako jarrerak espero dituzu, ez? Egingo dituzuen bilera horietan. Aspaldi egiten dugun dinamika bat da eta normalean hauteskundeak izan baino hilabete batzuk lehenago alderdi politiko guztiekin biltzen gara eta proposamenak eramaten dizkiegu egingarriak direnak eta bilerak edukitzen ditugu danekin, ez? Horren ostean, guk baita ere, horren berri ematen dugu eta jarraipena egiten saiatzen gara, ez? Elkarlanean gaude beti, hemen Euskal Autonomia Erkidego mailan bai dalagia, aspaldi gaudela bai Euskal erakundeekin eta bai alderdi politiko guztiekin elkarlanean. Eta, ez, agian maiatzera begira, ez, bada zerbait horrela bai ala bai eskatuko zenekena, bintzat lehenen da biziko pauso bat politikarien aldetik? Elkarbizitza interkulturala sustatzea, ez? Azken finean auzokideak gara eta horrela ikustea, ez bestearen kontzeptu hori, ez? Bestearen kontzeptu horrekin apurtzea herrietan, elkarrekin bizi gara eta denon artean eraiki behar dugu gizarte berri hau. Eta gero, halako gaiak, ez, gizarteratzerako orduan ikusten duzue agian faltan badela, ez, takitan pedagogia ez heltzea edo antzeko zerbait, ez da inola ikusten dituzuen halako gaiak herritarrengan nolako eragina duten? Claro, demostratuta dago nola diskurtso arrazionalak olako kasuetan ez dutela oso ondo funtzionatzen, ez? Adibidez, Araban badaukagu esperientzia oso polit bat, bertan bizilagunak izeneko ekimen bat egiten dugu urtero eta zeharretik sustatzen dugu Arabako zenbait herrialdetan eta egiten dena da igande bateko bazkari bat planteatu jatorri ezberdinetakoak diren bi familien artean, ez? Familiak ulertuta modu tradizionalean edo lagunak txoko batetan edo pare bat bikote edo dena delakoa. Eta esperientzia honek emoten digun informazioa da nola lehenengo, ez? Aurreiritzi horiek bion aldetik, ez? Gainditzen direnean, hortik eta gauza simple eta sume batekin, bazkaria den modukoarekin, hortik ateratzen dira kuadrillak, lagunak edo momentuak, bai, ez? Osea, batzutan, igual ez da hortik adiskidetasun bat ateratzen, baina bai, nolabait zurrumurru eta aurreiritzi horiek genituenak geure buruan ustea. Bai, ez azken horako esperientziek, bai ala bai ez, eragina bautela pertsonengan eta, ia alakoak ere gehiago zabaltzen diren, honekin utzi behar dugu hemen elkarrizketa, mila esker gaur gurean izatearren. Zuei. Eta, tira ez, ea
hauteskundei begira ere, zuen proposamenei helduta, beste batean ere, hemendik ikusi altzaituztegun. Bai, zoi eskerrik asko. Tira, eta honekin, jarraian utziko zaituztegu solasaldiarekin. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaude gu, nora zoazu, jezalen paranda, oaxeremos kortu. Gurekin belduzu, txiki urragu, askalos dien niño kristona julaiu. Baina buruz agorru harija Minita txekeatzen da berri joseatzen Enaz jazten karuna zure posa marrazten De su versión hoy nace el más cabrón Esto su lertzen, así que hoy compón Txikitatik batera petardoekin kalera Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera Zezenak harrapana, así que dale don dale Así que dale don dale, dale don dale Y egun hau itzarri tragos en el jaizala Así que dale don dale, dale eli don dale Wow, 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 zuziria piztudo Zuztiko txikia niko ibarrauzko Jakintasunean da zasko Wow, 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 zuziria piztudo Zuztiko txikia niko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten da las jakintasunean da zasko Etxepen gaude gu, nora zoazu Jezalen parranda, oaxeremos kortu Gurekin belduzu, txiki urragu Askalos dien niño kristona julaiu Cali mucho cerveza, buruan puti vuelta Etxetik eteneta, etzinator de vuelta Zerruan atazko, gainetik txiri vuelta Elitan ibarra eskalokatzez laueteta Entzuten su versión hoy nace el más cabrón Esto su lertzen, así que hor konpon Txikitatik batera petardoekin kalera Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera Zezenak harrapana, así que dale don dale Así que dale don dale, dale don dale Y egun hau itzarri tragos en el jaizala Así que dale don dale, dale eli don dale Wow, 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 zuziria piztudo Zuztiko txikia niko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten da las jakintasunean da zasko Wow, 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 zuziria piztudo Zuztiko txikia niko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten da las jakintasunean da zasko Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Etxepen gaude gu, nora zoazu Jezalen parranda, oaxeremos kortu Gurekin belduzu, txiki urragu Askalos dien niño kristona julaiu Etxepen gaude gu, nora zoazu Etxepen gaude gu, nora zoazu Nora zoazu, nora zoazu Etxepen gaude gu Apa, kaixo, ni bengo naz, eta gaur galduta bideoklipa aurkezten ator. Pizkatola labur bilduz galduta kantak zoten duna da, nolabait gogoeta moduko bada oroitzapenen inguruan, lagunen bizitzan inguruan ere bai, eta pizka bat dena tonu melankoliko batian. Hemendikan bihotzez, mila esker Hamaika Telebistako jendia, eta bizi musika programa ikustea gomendatzen dizuet, eta hoize, bale. Bezarka da hundi bat, eta ongi segi.
Agian botata indarrik apeno zela ezerrek posten nauela da esan ze inber Izpilu frentian beldurra galduta dolako burua ezin aurkitu bide bat hemendik galduta Zerua gorrita bihotza beltza lurra hotza ta hankutsi gabiltza zenbat alditan esan genula badena hobeto jungo zera Odeien onduan begira Zemmoz goitikan bizitza ez zaudenetik aldatu nazela hemendik aldatu dela dena Odeien onduan begira Zemmoz goitikan bizitza ez zaudenetik aldatu nazela hemendik aldatu dela dena Txikitan beti farrez etorriko zenai Barkian jolasten ta lagunekin lasai Ta guain laguna galdua gauetako hitza Taberna barruan sartuta Laguna aldentzen nahi dela pixkanaka Dituak aldu zapostuko Bekirada galdu adu Ametsa galdu zien atzo Gurpil batia mira gauo Bihar zerretorriko den galdezka Ezer jakin gabe Odeien onduan begira Zemmoz goitikan bizitza Ez zaudenetik aldatu nazela hemendik aldatu dela dena Odeien onduan begira Zemmoz goitikan bizitza ez zaudenetik aldatu nazela hemendik aldatu dela dena Txikitan beti farrez etorriko zenai Parkian jolasten ta lagunekin lasai Ta guain laguna galdua gauetako hitza Taberna barruan sartu Ordu bata pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unean, eta horretako gaur ditut hemen nirekin Zurine Rodriguez eta Miguel Aizpuru, kaixo bioi, ondo etorriak. Tira, Frantziara begira jarriko gara une batez, Ipar Euskal Herrira ere, izan ere gaur grebaguna izan dute, bosgarren aldiz, pentsio erreformari, edo egin nahi duten pentsio erreformari ezetz esateko, badaukagu bideo bat apur bat kokatzeko gaia eta helduko diogu eztabaidari. Egia da, pixkat martxoak zazpi hori pixkat berant ere izango da data bezala, nartean pentsatzen alda beste ekintza motak izaiten aldirela eta horretarako baldintzak sortu behar dira ere hori egiteko ez, beraz gu antolatzen gira asanblada moduan ere eta ea lortzen dugun ere asanblada untatik, ene ustez gako bat da ere olako mugimendu batean beste gauzak asmatzeko. Kotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira Frantses Estatuko biltzar nagusian eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean jaiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utzi arte karrikan izanen garela. Tira, antza denez bihar bertan bukatuko da eztabaidatzeko epea eta dudan dago ere, ea azkenan bozkatu ere egingo den reforma bera, naiz eta hor badiren, zirrikitu batzu gobernuak erabili aldituenak hau aurrera ateratzeko?
Bai, bueno, nik uste hemen badaude bi plano analitiko, ez? Batetik da zer gertatzen ari dan kalean, eta gero bestetik da zer egingo duen presidente, zer egingo du Macronek, ez? Eta hori da, nik uste momentu enten eztabaidan dagoela, ez? Nik bai uste dut oso importantea dela, lidetzea edo irakustea ze importantea esan nahian batasun sindikala, ez? Gaina hemen Euskal Herritik begiratuta eta Estatu Espainoletik begiratuta, ez? Frantzian egon den batasuna 8 sindikatu aldi berean atera dira kalera lelo berdinarekin, eta hori erakusten du ze importantzia eta ze kapazitate, tentzio kapazitate eta mobilizazio kapazitate dakate sindikatuak, ez? Eta orain Macronek izugarrizko dilema badaka, ez? Ikusiko dugu bozkatzen den ala ez, baina beak erabaki behar du konservadorekin juten dan, edo Melenchonekin eta sindikatuen aldarriekin juten da, ez? Gogoratu behar dugu, eta nik uste importantena, eta da Macronek ez daukala gehiengoa. Orduan, hemen, izugarrizko negoziazioak egongo dira, eta nire ustez, konservadorekin junen bada, seguramente kalean tentzioa eta mobilizazioa igoko da, ez? Bai, hori da, ados nago, ez, irakurketa horrekin, ez? Bai, alde batetik, badirudi Frantziako Asamblea Nazionalean zai izango dela, ez? Macronentzat, hau berak nahi duen bezala, onartzeaz, egia da, gutxiengoan dago, Macronen alderdia, eta, erabaki behar izango du, eta gainera, pizka bat Melenchonen aldetik saiatu dira, oztopoa jartzen, ez? Adibidez, aurkeztu dituzte, Melenchonen alderdiak aurkeztu ditu 20.000 zuzenketa proiektuari, ez da? Hau da, pizka bat, ez, oztopa jartzeko eta pizka bat birpentsatzeko dana, eta, momentuz, Macron bere planekin aurrera ez jarraitzeko, ez da, gero bestalde, bai, kalean presio handia dago, Ipar Euskal Herrian eta Frantziar Estatuan oroar beti ikusi dugu mobilizazio handiak dauzela, eta gai hauekin gainera, kontzientzia sozial oso handia dago, eta, langileek, mobilizazio eta batasun sindikal hori badaukate, orduan, horrek zailtasun gehiago jartzen ditu gobernuari, eta goratu behar dugu, hemen, jokoan dagoena, da 74 urtekin retiro hartzera, eta Espainiar Estatuarekin alderatuta, hemen orain 67 urte onartu zituzten, eta ia esan egon espresio handirik oroar, eta sindikatuek, zer protesta egin zuten, baina azkenean onartu zuten, ez da hemen ikusten da ze alde dagoen, ze nolako emaitzak lortzen dituen, presio sozialak, eta, kontzientzia hori, ez da, momentu honetan, oso ondo dago, saiatzen, gorakada hori ez emotea, baina, goratu behar dugu, Espainiar Estatuan egoera askoz okerragoa dela. Ikusiko dugu horren orduetan ze gertatzen den, baina hori, esan dudan bezala, Macronek, erraz ez dukiko. Bai, egia da, urtzea daukala, ez, Frantziako konstituzioak bauka kode bat, edo, ezagite, puntu bat, kapasa dana, beak boska gabe aurrera ateatzeko dekretuen bitartez legea, ez. Nik ez dut uste zenatoki honetara jongo garenik, nahiko antidemokratiko dalako, baina hortze badago hori, ez, eta hori aukera bat izan daiteke, ez, eta elektoral, nik uste hemen klabea dela, zer lortzen da, eta elektoralki zenola kondoria dakan, zen Lepeneko ere ultraeskuinak hori albidetuko du, bere kanpaina bera ere egiteko, ez? Bai, ez, bainera aipatu zu zirrikitu hori da nolabait asaltzara, baina egia da, behin baino gehiagotan Frantzian bai erabili izan dutela, zuk izan zu ez daukatela Macronen alderdiak gehiengoa, eta ez dakitzen bat aldiz, baina badakitez askotan erabili izan dela, gero hor oposizioari uzten zaio mozio lege bat aurkezten, baina tira ez, alakoak behin eta berriro erabiltza ere gizartean zer nolako, normala, sarrea piztea ere, ez da? Nik ikusten dut hemen arriskua dagoela, ez da, zeren, ze gertatu zen, iaz egon ziren hauteskundeetan Frantziar Estatuan gertatu zen, Macronek atentzio toke importante bat jaso zuela, ez da, eta jendiak esan zioela, jarraituko duzu gobernatzen, baina ezin dituzu politika hauek, politika neoliberal hauek, eta politika eskuindar hauek jarraitzen, jarraitu legealdi honetan, ez da, baina, gertatzen ari dana, Macronek ez duela, mezu hori edo irakurri edo entzun nahi, eta, bere horretan jarraitu duela politika hauekin, ez, eta hemen arriskoa zein da.
barrizkoa da Fronte Nazional, bueno, orain deitzen den bezala, astu egin zaite izena, baina Antxinako Fronte Nazionalak indarra jarraitzen, indarra hartzen jarraitzea, eta horrengo hauteskundeetan izatea Fronte Nazionalak irabazle, ez? Orduan nik uste dut, Macron gero eta politika eskuindarragoak eta neoliberalagoak egiten jarraitzen duen bitartean, hemen garaien nagusia izango dela Marine Le Pen. Orduan, nik kezkaz ikusten dut guzti hau. Izan ere, zalako erabakiek ere gero kerrera egin dezakete. Eta lehen aipatu duzu, Espainiako gobernuko, pentsioen erreforma eta bar, eta egia da hor, berez ere aldaketak espero direla, baina honetan ere adostasunak falta dira, eta, esan zuen Eskribak bere momentuan iragan urteko abendura iritsiko zela akordio bat, urtarrila pasada, orain otsaian gaude. Eskribak nik uste badela titularrak ematen dituen ministro bat eta polemika sortzen duen ministro bat, eta nik ez dakit ze puntura arte negoziazio horiek, ez? Gobernu baitan egiten ari diren edo dana kea den eta delakoa, ez? Egia da, hemen eztabaida ere Espainian badagoela, ez? Pentsioaren eztabaida, izugarrizko mugimendu politikoa dakago, pentsionistena, eta hemen ez dakitze puntura arte gero kaparak izango dan Espainia eta ere Euskal Herrian mobilizazioa egiteko horrelako aldarriekin. Nik ez dut uste gobernuak momentu honetan meloi hau irekiko duenik, nahiko hau daudelako baskideak, oro bar, uren artean, eta hauteskundeak nik uste ate joka dakagulako batez ere, ez? Eta azkenean horrelako modifikazio bat egiten badute sindikatuak kontra aukiko dute, seguramente, eta Feijóoren indarra hori erabiliko du elektoralki, ez? Abortu legea, traslegea, edo bai dela bai legearekin egiten ari dan, bixalaz ordun. Nik uste estrategikoena izango zala isilik egotea, hauteskundeetara jutea, eta ja ikusiko dugu legealdi berrian, ez? Ez dakit egingo duten edo, ez? Baina, behintzen niretzako taktikoki horrela jokatu beharko zuten. Bai, eta goratu behar dugu, Bruselako aginduak hor dauzela, ez? Eskribak saldu du askotan bere reforma, gauza progresista edo gauza hobekuntza bat izango balitz bezala, baina errealitatean zuk ikusten badozu langile askorentzat proposatzen dan urte zenbaketa hori nahiko perjudiziala izango da, ez? Orduan nik esango nuke, bai, momentuz egia da, urte elektorala dagoela, bi hauteskunde dauzela, eta horregatik esango nuke, baztertuko dutela, momentuz ez dutela ikutuko, ez? Ikusiko dugu, urrengo legealdian, generalak izan ostean, zenolako gobernua ikusten dugun. Esango nuke, indar korrelazioen arabera, reforma hori aurrerantze eramango dela, ala ez, zen eta, azken finean, PSOEren eskerrak indartsu ateratzen bada, eta koalizio gobernu hori errepikatzen bada, zailago izango da horrelako reforma bat martxan jartzea, baina, azkenian eskuina ailegatzen bada Moncloara edo eta beste koalizio gobernu bat, baina PSOE oso nagusi, kasu horretan ikusiko genuke, esango nuke nik. Eta ez, eszenatoki horiek heltzen direnean, uste dut Frantziako bezalako mobilizazioak ikusiko ditugula, eta esango nuke batzutan hemen badugula ohitura, ez, pentsioak badira, bakarrik pentsionistak mugitu daitezela, baina gero egiatan, indar soziala handiago beharko luke. Bai, nik uste dute ezberdina dela Espainiako eszenatokia eta Euskal Herriko eszenatokia, ez? Nik bai uste Euskal Herrin batasun sindikal edo majoria sindikal batuta dagoela, ez? Sindikatu orokorrak hortze badaudela eta Espainian beste eredu bat. Ez dakit Frantziako mobilizazioak ikusiko ditugun edo ez, baina niri gustatuko litzaidake ikustea horrelako toki batera jungo bagina, ez dakite nahiko pesimista egia esan da. Nik uste oso garrantzitsua izango dela hor, ikustean hori izango den urrengo presidentea, ez? Espainiar presidentea, Feijóo ala Sánchez. Sánchez bada berriro, eta horrelako gaur egun daukagun gobernu, antzeko gobernu bat ikusten badugu, eta erreforma hau aurrera eramaten badu Escriba ministroak edo urrengoak,
esango nuke Espainiar estatuko sindikatu nagusiek, hau da, Comisiones eta OGTek ez dutela gauza handirik egingo edo protesta handirik egingo. Ordez, Feijóo bada presidentea eta ultraeskuinarekin badagoen akordioren bat eta horrelako reforma bat proposatzen bada, esango nuke sindikatu nagusiak mobilizatuko direla eta kalea ikusi beharko dugu, ez, baina tristea da, ez, ikustea nola progresista txat saltzen den gobernu batek pentsio reforma bat planteatzen badu, sindikatuek isilik gelditzen dira, ez da? Bai, eta hortze dago beste faktore bat, eta da, errepikatzen bada PSOE eta Unidas Podemosen koalizioa, Yolandaren papera, zein izango dan, justuki, sindikatuak aktibatzeko edo kontrako egiteko, ez? Nik uste hori ere ahultzen duela berez mobilizazioa, ez? Ez que, bebai, oso ezberdina da koalizio hori errepikatzen bada, baina Yolanda Díazen proiektuak 60 edo 70 eskainu baditu, ala 30 eskainu baditu. Horrek bebai diferentzia markatuko du. Egia dago izdala, pronostiko hori egiteko, eta, edozein gauza gertatu aldala, oraindik ere, segurazki hauteskunde horiek orokorrak izango dira abenduan, eta hori... Igual aurreratzen dira, ikusi dugu azken boladan, nola dauden harremana, eta zurrumurruak batzeuden behintzat. Bai, baina nik momentuz ez nuke esango, Ez. Eta, hemendik abenduraino, eternitate bat da politikan, orduan zaila da pronostikoa egin. Bai, ez zen ere, zurrumurrak orain ipatu dituzuela, hor, badira hainbat lege, ez, bereziki berdintasun saietik datozenak, batzuek eztabaida gehiago, bestatzuk gutxiago, hor badugu esaterako, ez, bai ez legea bera, espero zen, soek nahi zuen alik eta harinen, ez hartzea, baina, horixe atzeratu egingo da, ez, orain honetan, aste honetan egin den bozkaketaren arabera, ez da hurrengo astean egingo, baizik eta martxoaren 7, gainera, martxoaren 8 atarian horrek ere emango du zer esana, ez da? Bai, begira, gaur entzuten neban ni Irene Montero irratian, eta galdetzen ziotenea PSOErekin janik serita zeuden negoziatzen mailan, ez? Eta beak ezaten zuen ez gara seri. Oraindik, hori erakusten digu negoziazioa bera ez dagoela. Neri ja, negoziazioa egotea preokupatzen zait. Zen, ministerioak zuri altzaizu gustatu legea, bai, nahi dezuna ez, baina nik uste dut berdintasun ministerioak zilegaitasun guztia dakala lege bat aurrera ateatzeko, ez? Eta oso kontradiktorioa da, gobernuan dagoen beste alderdi bat oztopatzea bere ministerioa den, bere ministerio bat, hori ja, erakusten digu zenolako egoeretan gauden, edukietan sartu barik, ez? Baina aldi berean ere, egia da, hemen ditugula 3 lege, dagoela gaur abortua eta translegea aprobatuko direnak, eta bai legea 3 berdintasun legeetan, 3 emakumeak eta identitate disidenteak blindatzen dituzten legeak, eta 3 izan dira, nik uste, legealdi honetan erresistentzia handienak jasan duten legeak. Ez bakarrik oposiziotik, baizik eta sektore konservadoretik, ez? Eta nik hori uste erakusten digula ze puntura arte moral konservadora bateko gizarte bat garen, ez? Eta niri hau asko keskatzen nau, ez? Eskubidetaz hitz egiten ari garelako, ez? Bai, eta gainera kasu honetan baietz da baietz, lege honetan, nik ustote gertatu dena oso, lotxagarria eta kezkagarria da zen, eta azken finean gobernuko alderdi nagusiak, hau da PSOEk erosi du guztiz, telebistako kate nagusietan, eta zabaldu den diskurso punitibista hori, eta oso nire ustez kezkagarria da, zen, eta azken finean zen olako poterea duten kate nagusiek, komunikabide nagusiek Espainiar estatuan, eta denak saldu dute alarma bat nire ustez irreala dala, ez? Eta, azkenian gizartean zabaldu da alarma hori, eta PSOE jauzi da, ez? Alarma horretan, interes igual elektoralistegatik, ez? Baina, azken finean, zurineko ondo azaldu denez, berdintasun ministerioak zilegitasun osoa zuen, lege hori bere osotasunean gelditzeko,
eta badirudi ez dela horrela geldituko ez, eta kezkagarriena da, PSOEk azkenian, segurazki kongresuan onartuko duela bere reforma hori, nire ustez reforma kaltegarria, eskuinaren babesarekin, ez? Eta gainera ze irudi ematen dio hori koalizio gobernuari, ez? Bueno, egia da hortze, nik zalantzak ditut, bai uste PSOEk saiatuko dela bere legea aurrera eramaten, eta egia da Alderdi Popularra oso ondo dagoela, nik uste hemen da txalotzen dagoena, baina hor dago investidura blokea ere, eta bai RCek eta bai Bilduk argi eta garbi esan dute, bakarrikan bozkatuko dutela ministra Irene Montero dagoen legean, orduan, ikusi dezakegu eszenatoki bat zeinetan PSOEk Alderdi Popularrarekin batera adosten duen lege bat, baina ez bakarrik Unidas Podemos ez dagoen, baizik eta investidura bloke osoa ez dagoen, ez dakit osoa. EAJ zer egingo duen ere jakin beharko dugu, ez? Eta hau da ere, erakusten, geratzen den eszenatoki hori. Nik ez dakit ze puntura arte PSOEk erosi duen, eta zut Miguel esan duzu ez, PSOEk erosi du marko punitibista edo PSOE sinesten duen marko punitibista horretan. Ez dakit zer datorren lehenago, zen ni beste egunean justizia ministroa entzun da, larritu nintzen oso, ez? Berak esaten zuen, justizia ministroa, ez da Donorrek, esaten zuen, ez? Zauri bat erakustearekin nahikoa da, ez? Marko ideologiko hori oso grabia da, ez? Hori eramaten gaitu emakumeak ez sinestearen marko hortara, ez? Beraz, dakit ultraeskuinaren diskurtza erosi duen, edo benetan ala pentsatzen duen. Are gehiago esango nuke, ez? Ni ari naiz pentsatzen gobernua edo koalizioa sortu zen momentu horretan, ez? Eta imaginatzen dut mai horren bueltan negoziazioak, ez? Ze ministerioak eramaten dituzuzuk eta nik eta nire daukazen fazia hortze PSOEk ez zuela oso ondo neurtu, ze ministerioak eramaten zituela Podemosen, batean, lan ministroa, hola, ez da zebez gertatuko, normalean Maria Cartera bada lan ministroarena, edo zer potentea gertatzen ez bada, eta hori etortzen da pandemia bat, eta normalean, nik uste bai progresistak eta bai kontserbadoreak beti pintzatu dutela berdintasun ministroa dela emakumeen kontuak, eta toma, etorri da translegea, abortulega ordu nik ere usteet, ez dutela ondo neurtu PSOEk, eta orain, damutzen ari direla, seguramente, zeren bai Yolanda eta bai Irene Montero izugarrizko protagonismoa izan dute. Nik esango nuke gero Garzón eta Belarra izan ez dutena, ez? Bai ez, gainera hor ikusi dugu ez, nor babestu duen PSOE bera, eta ezezkoa bozkatuko dutenek, esan dute, nola, eta aipatu duzu ez, nola bozkatuko dut baietz, berdintasun ministerioa ez baldin badago honekin ados ez, eta honekin ez, ze markorekin iritsi nahi da adibidez PSOE bat martxoaren 8 edo PPren ez, laguntza horrekin? Bueno, nik esango nuke PSOEri martxoak 8 hori ez diola asola asko egiten, ez? Zen eta aia da, gogoratu behar dugu, Espainiar Estatuko manifestazio nagusietan 2 manifestazio egon zirela iaz, eta, azken finean bat PSOErekin babesarekin, da bestea Unidas Podemosen babesarekin. Nik esango nuke hori ez dala arazoa, ez? Nik esango nuke hor hauteskundeak dutela pisu gehiago. Eta maiatxean dauz, PSOEren txat oso garrantzitsuak diren hauteskunde autonomikoak, zen eta badoz autonomia asko PSOEk lideratzen dituenak eta orain jokoan, ez? PP oso hurbil, adibidez, Gaztela Mantxa edo Extremadura, eta, claro, justo nahiko, tradizionalki pizka bat kontserbadoreak diren territorioak, ez? Orduan, PSOEk ikusi du hor mamua, ez? Alarma guzti honekin, alarma faltsu guzti honekin, baina, karo, azken finean Alderdi Popularrak abantaia hartu alduela, eta horregatik egin dute aldaketa hau esposizioan. Hortzen ikuste, tempusen mugimenduak izango direla oso importanteak, zeren egia da, gaitezkela eszenatoki batera, zeinetan PSOEk Alderdi Popularrarekin aurrera ateratzen du legea, eta orduan guazen martxoak 8 batera, ez? PP PSOEren iduri horrekin. Nik uste hori eszenatoki hori etzaiola PSOEri komeni. Naiz eta Alderdi Popularra nahi duen. Baina, beste eszenatokia PSOErentzat oso ona da. Eta da justuki
ateratzen duela, daude hiru eszenatoki, ez? Bigarren eszenatoki bat, eta jungo naiz hasierako eszenatoki hortara, izango zen legea dagoen moduan mantendu. Orduan hori bakarrikan egiten dio onura Unidas Podemosi, inkluso esango nuke zeren nola martxoak 8 bi manifa egongo dira, egongo da Unidas Podemosiaren kontrako kritika feminista, ez? Orduan ez dio onura egiten. Eta dago hirugarren eszenatoki bat izugarrizko onura egiten diona PSOE-ri, eta da lortzea bai Unidas Podemosekin eta bai inbestidura blokearekin aurrera ateratzea PSOE-ren legea. Ez? Eta orduan atera daiteke garaile, martxoak 8 bat zedan esaten, guk soluzionatu dugu dana. Gugea emakumeak babestu ditugunak. Eta hori elektoralki ekartzen dion onurak brutalak dira, ez? Orduan, nik ez dut uste PSOEk sartu duenik martxoak 7ko eztabaida guzti hau kontrolatuta eukibarik. Nik ez dakit ze negoziazioak egoten ari diran, baina hau ez da kasualidadea, zen politikan badakigu dana direla tempusak. Baina zuk esango zenuke gerra guzti honen ostean eta polemika guzti honen ostean Irene Montero amore emango duela? Irene Montero ez du amore emango eta argi eta garbi esan du gaur. Horregatik. Karo, gauza da, nik uste dut ere Partido Sozialista betiko modun ari dela tutorizatzen berdintasun ministerioa. Eta batzutan oso modu misogino batean ulertzen duela Irene Monterok daukala indar baina gutxigo, irakusten dio orduan. Nik ez dut uste Irene Montero amorea emango duen. Zaila dula? Baita. Orduan ez dakigut. Nik espero dut. Kanpoko presioekin edo azkenian mugiaraztea bere posizioa. Bueno, gerta leike, baina nork presionatuko dio puntu horretaraino. Ez dakit, karo, hortze ikusi behar dugu ere Unidas Podemosen eta Sumarrekin claro. Yolandaren papera zein dan. Claro, Yolandaren papera zein dan ere ikusi behar dugu, zeren ikusi dugu bai ala bai legean, neko perfil basua euki dula, nik ez dakit ere ze akordioak eukiko ditu PSOE eta PPrekin. Zenatoki berri horien zain, une batez Euskal Herrira ingogu izan ere, pantaiaren beste aldean dugu Joseba Belaustegin, Guraso Elkarteko kidea, apur bat ez, Zubietako erraustegiaren bueltan, ez, jaso ditugun azken albistei erreparatzeko, kaixo? Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, tira, Zubietako erraustegiak modu egokian funtzionatzen duela esan berri du Tapiak, kontrakoa erakutsi den beste negarren une batean, nola irizten diozue halako adierazpenei? Bueno, normala da, normaltzat jotzen dugu gaur egun, gobernu batek, bere ekimena edo zuritzen saiatzea, eta gardentasunik ez erakustea. Baina, esan dezakegu, espero den praktika badala, ez? Baina, badaude kasu honetan datu batzuk, oso nabarmenak diela, idatziz daudena jasotak, dokumentoetan kontseilariak berak parlamentariei emandako txostenetan dago, non onartzen dira gauza batzuk ez diela ondo egiten ari. Eta zentzu horretan, bere aleginak saltzeko beste gauza bat, alegin batzuk besterik ez dira. Bai, ez, eta gainera, honen bueltakoa ez da bideratu izan duzuen salaketa bakarra, ez, orain Kopoli eskatu zitzaion txosten hau egitea ere, eta ere, gozten dizuete ez, Jaurlaritzatik, zuei eta alako txostenak egiten ari den jendeari alarma soziala piztea. Lehen esandakoarekin lotuta ez, hemen dago gardentasunaren gaia, mai gainean. Oain arte, instalazioaren funtzionamendu buruz, informazioa, ona, erdiona edo txarra, baina informazioa zabaltzen nahi den entitate bakarrak dira gizarte eragileek, dira. Unibertsitateko ikerlariak eta gu bezalako elkarteek. Beste aldetik, administrazioak ez du SGHK dela titularra, zerbitzuaren titularra edo ingurumen sailak, inoiz, oain arte ez dute inoiz informazioa behaek zabaldu. Zer esan edo horrek, gardentasun falta horrek alarma sortzeu. Eta hori da kezkagarriena, informazioa eragile zibilek ematea. Kasu honetan, istripu asko egon dira, bai izurketak, bai zuak, bai emisioen gainditze hori,
hainbat arazo potente, transformadoren erretzearena, horiek denak herritarrek emandako informazioak izan dira. Eta inoiz ez beraiek emandakoa. Edo demagun ere bere txosten ofizialetan agertu dien lurrazpiko uretan agertutako dioksina eta furanoa. Eta metalastunak, hoien agerpena eta larritasuna herritarrok eman dugu salaketaren bitartez. Eta ez beraiek legez behartuta dauden bezala. Horrek sortzen du alarma. Ez errealitatearen berri herritarrok ematea, baizik eta administrazioak izkutatzen saiatzea horrelako istripuak. Bai, ez, bainera azken batean erraustegien, eta zaborraren kudeaketan hor bada arrakala handi bat, ez, gure herrian, eta hori eskutatzeak, ez, norartino luza daiteke, izan ere, esan duzun bezala, ez, herritarretatik dator borondatea hor gauzak aldatzeko, baina etxigarria ere bada? Bueno, etxigarria, inolako lehen hitz egiten egontzazte, ez, berdintasunai buruz, emakumeen eskubideak, bortzaketa edo eraso sexualei buruzko defentsa eta horrena, gauza guzti horiek eskubide guztiak borrokaren bitartez lortu dira. Inoiz ez dira errezak edo lortzeko edo administrazioak ez dute alfombra gorria jarri. Beti lorpenak izan dira herritarrenak. Eta hola ikusi behar dugu. Gure usteetan, badaude mahai gainean hainbat irregulartasun larriak, badaude zantzu nahikoak, badaude 3 ikerketa penal abiatu dienak, eta guretzako bada momentua elkarrizketa bat abiatzeko administrazioa eta herritarren elkarteen artean, arazo honi nola ematen zaion irtera bat, baina irtera bat bermatuko duena lasaitasuna, ingurumena eta osasuna. Beraz, hurrengo pausua litzateke elkarrizketa hori bide ematea? Bai, aurreko egunean, aurreko agerraldian, uste dut Miren Gorrotxategi Aldu Podemoseko parlamentariak zuzenean Arantza Tapiari eskaera hori egin zion, eta Arantza Tapiak ez zion galdera edo erregu hori erantzun egin. Guretzako hori izan beharko luke ja hurrengo pausua, hemendikan aurrera, zerbait konpontzen hasteko eta ez etengabeko liskar baten bueltan ibiltzeko. Asmo horri helduta hemen utzi du konexioa, mila esker Joseba, eta hurrengora artea, konpontze bide hori irekitzen den. Hori da zentzuduna edo zentzuzkoa. Mila esker. Bai, zuri. Bale, agur. Tira, ez? Aipatu du, hasieran bota ditudan Tapiaren hitz hauek baziren, Miren Gorrotxategi berak galdetutakoari, ez? Erantzuna. Hemen panorama ez da pape samurra, ez da abortegiaren bueltakoa, nola jaso dituzue berri hauek? Beti danik, nahiko polemiko izan da proiektu hau, ez, lehen momentutik izan zen, ez, eta, gai komplikatua da, eta nik ulertzen dute alarma handia sortzen duela, biztanleen artean, ez, zubietako biztanleen artean, eta zonalde horretako biztanleen artean. Kasu honetan, badirudi zeo zer hor gaizki dagoela, ez da, eta, nahiko, arazoak egon dira, eta, herritarrek beraiek nabaritu dituzte, eta instituzioetik, ez dakit ez dute erantzun argirik emon momentu honetar arte, eta nik esango nuke hemen behar dena kontrola estutzea, kontrol gehiago egitea, eta, behar bada, igual, beste ikerketa bat enkargatzea, ikerketa independiente bat, esateko, datu hauek egia dira, horrela dira, ez, eta nola irakurri behar diren, baina, erakunde independiente baten aldetik, ez, eta, logikoa da, ez, noski, populazioen artean, keska zabaltzea, klaro. Bai, ez, kontrola esaten duzu eta gardentasuna, berak esaten du ez gardentasun falta, ez, eta gai honekin, goaz, ez, egun bat jakiten dugu goza bat, beste gu batean, bestean, baina, nik uste hemen estrukturalki dagoen eztabaida da justo erreustegien inguruko eredua zein dan, ez, eta nik uste hemen, talka bat dagoela, ez, gobernuak berak planteatzen duen ereduan, eta gero gizartean planteatzen ari diren aldaketa energetiko, medioambiental eta hori, ez? Eta egia da, badaukagula green diskurtso hau, ez? Bai gobernutik sustatzen dana, baina gero, ikusten dugu errastegia, badela hortze dagoen eredu bat eta apostu bat, ez? Orduan hemen kontradizio ideologiko oso handia dago, egia da hau dela
eztabaida estrukturala edo ideologikoa, baina nik uste dut eduki beharreko ere eztabaida badela ere, ez? Bai, ez eta saltzen zuen ez, nola hemen azkenean herritarrak diren honi bueltat eman gura diotenak eta, bueno, ez, Tekopoleko txosten hau ere Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariek ondu izan dute eta hor bada ez, osea, unibertsitatea bera ez, Jaurlaritzarekin harremana badu eta konfiantza ez zabaltzen du Jaurlaritzak ez alakoen aurrean. Bai, niretzako hori deigarria da, ez da, horregatik be bai esan dute, ikerketa independiente bat enkargatxe igual izango zela irten bidea, ez da, zen eta ikusita zenolako deskonfiantza dagoen instituzioen eta unibertsitateen artean, bueno, igual beste aktore bat bilatu behar da hori intermediazio papera jokatzeko, ez da beste ikerketa batekin, baina egia da arazo estrukturala dala, ez? Eta, bueno, orain, bai, beti daukagu diskurtso guztietan, bueno, emergentzia klimatikoa eta, claro, eta bilatu behar diren irten berriak eta energia berriztagarriak eta berdea eta ekologismoa, eta, claro, egero ikusten dugu, nola eaen oraindik ere, bueno, eredua ez, antxinakoa dela. Bai, eta diskurtso green hori, askotan individuari eragiten dio, ez? Berreziklatu behar dugu gehiago etzean, ez dakit horrelakoak, ez? Entzuten ditugu eta garrantzitsuak dira, argia kalefazioa gutxigo piztu behar dugu, eta azkenean, bai egiten da, ez? Berriz ere gure gana, pertson individualen gana, erantzukizun osoa, baina aldi berean, ez? Instituzioak eredu horren aldaketa horren bueltan, ez dute sakontzen ari asko. Edo sakontzen ari dira justuki kontrako den eredu batera, ez? Orduan, karo, kontradikzio handiko egoera da, ez? Bai, betianik iruditu zaitu horrela pizka bat egoista, ez? Zabaltzen diren mezuak instituzionaldetik, ze beti bai, individuan jartzen dute fokoa. Baina, claro, gero gehien kutsatzen dutenek, dira enpresa hundiek edo gobernuek beraiek, ez? Instituzio beraiek. Orduan, bueno, hor zer eredua aldatu behar da, errotik, ez? Osea, bai, bueno, guk bertxikalatu aldugu egunero, baina horrek ez du diferentzia markatuko, ze gure, azkenian gure, bueno, kutsatxe datuak, ez dira ino hundiak konparatuta enpresa hundi batekin adibidez. Ez da hor Jaurlaritzari begira errepikatzen da asko gardentasun faltarena, ez? Bueno, hemen badago kasua, bueno, gainera Zabordegikin lotuta ez ikusi genuen Zaldibarreko gertakaria baita ere, ez azpimarratzekoa dela esango zenukete? Bai, eta esango nuke ez bakarrikan gai honetan, ez? Oroar, nik uste instituzioek badakatela mania bat aurrera ateratzen ditu, osea, herritarrekin gardentasun eta informazio hori ez dietela eman behar, ez? Eta informazio publikoa ezinbestekoa da. Adibidez, asteburu honetan, ez? Zuertatu da, ez? Dispositibo polizial berri horren baitan eztabaida bat, navajazoen inguruan, eta ez? Eta esaten dute, bueno, dispositibo berri bat jarri dugu eta ondo junda. Zer da ondo? Nolakoa da dispositiboa, zenbat navajazo egon dira egotekotan, nola esaten ari dira, ez? Igo dira arma zurien erazoak, zenbat igo dira, non daude datuak, ze datu ditu ertzaintzak, ze municipalak, ez digute ematen datu horiek, eta ze ondorio daka hori, sortzen dira marko komunikatibo ideologiko batzuk eta hau jaten ditugu marko ideologiko horiek, ez? Hori gertatu da Espainian, bai ala bai da legearekin, ez? Bioladore guztiak, bortzatzaile guztiak kalean daude. Zaitu dira guztiak. Zenbat bortzatzaile daude kartzelan. Horietako zenbat atera dira bai legearekin. Portzentualki ez dakigu. Eta datu horiek ez dira ateratzen ari iturri zuzen batetik. Batzutan dira filtrazioak, ez? Fiskalia ezakitzen mediora filtratzen dio, eta orduan, nik uste instituzioak gardentasun hori bermatu behar dutela. Eske hori demokraziaren eraikuntzaren baitan dagoen printzipio bat da, ez? Ez, herritarrok badakago eskubide, hori informazioaren eskubidea, eta eskubide hori bermatu behar dute, bai medioek, batez ere medio publikoak, baina baita ere instituzioek, ez? Bai, hombre, egia da azken urteetan, gardentasunean bidea egin dela, ez nik gogoratzen dut, egin dela urte batzuk asko opakoagoak zirela instituzioak. Baina gaur, gertatzen dana igual kasetari bezala, erremintak dituzu datu horiek eskuratzeko edo ezagutzeko, ez? Baina, klaro, populazioaren gehiengoak, igual ez ditu erreminta horiek, orduan nik uste dana da, instituzioen berain aldetik, ez, emon behar dituztela ezagutxera datuak publikoki, ez? Eta kasu askotan, ez dute
egiten. Hori da, hori ulergarri batean. Eta batzutan bilatzen duzu datuak, eta badaude Eusko Legebiltzarraren webgunean, baina topatu behar dituzu. Eta topatzea berez, ez burokratizazio hori, bada lanabes bat, justukizuk, datu horiek ez aurkitzeko. Orduan, demagun etxean dagoen norbait, bazein du Telecinco ipini, eta orduan, Telecinco esaten badio hortzele guztik kalendare, pues gau sinestuko dute hori dira fake news, eta horrela sortzen dira, ez? Horrela, bai. Bai, ez, eta gainera horre, aipatu zu ere labankaden asuntoarekin, eta badirudi hor beti dagoela, ez, atzean beste interesen bat, ez da, ez dakit, gero, orain gitxi ere ustelkeriaren, horixe ikertzeko bulegoari ez esan zitzaion jaurlaritzan, eta horrek deskonfiantza herritarrengan eragiten duela uste duzu, edo agian astu egiten gara harin alako kontuetaz? A ber, nik ez dakit, egia da, azken finean herritarrek informatzen diren moduan, orain zurinek esan duen moduan, Telecinco eta bar oso erraz dago herritarra pizka bat galduta egotea edo ez ezagutzea, egunez eguneroko bizitza politiko instituzionala. Ez gero, labankaden kasuan konkretuki, nire dutzen zait askotan, bilatzen direla irtenbide errazak arazo konplezuei, ez da? Eta hemen labankaden kasuan ze irtenbide proposatu dira. Adibidez, metal detektoreak jartzea diskoteketan, nik uste dute... Segurtasun pribatua. Segurtasun pribatua edo polizia gehiago jartzea, ez? Igual hor jumar zara, ez? Arazoaren errora, ez? Hau da, zergatik labanak diren hain erraz eskuratzeko, eta igual, egin behar duzu, lege berri bat, lege aldaketa bat, labanak erosteko zailtasun gehiago jartzeko. Hau da, niri estatu batuetako egoera, ez? Eramaten zait, ez? Estatu batuetan tirote horiek dauzenian, zein da irtenbidea, segurtasun gehiago, polizia gehiago jartzea, komisaria jartzea eskoletan, baina jork ez du ukitu nahi, armen eskuratasun horren erraztasuna, ez da. Hemen antzekoa, jun behar zara muinera, baina eta igual muinera juten zarenean, topatzen duzu arazoa ez dela existitzen. Arazoa asmatu dutela. Hori beste gauza bat da, zen nehetxako oso esaguratzua da, labanak egon dira beti. Eta egia da notizia bat izan dela, gazte bat, labankada bat jaso duela, eta hori egiten du, berriz gaia maigainan ipintzea. Baina momentuntan oso modua kritiko batean, ari gara hitz egiten labankada hoiei aurre egiteko zen neurrik behar ditugu. Izugarrizko arazo gordin general eta orokor batean egonen bagina bezala, eta nik ez dakit arazoa ailarria den edo espezifikoa den eta gauza oso zehatz bat den. Eta aldi berean ikuste dut, eta niri hau usaina ematen dit, hemen instrumentalizazio elektoral bat badagoela, ez? Ez da kasualidadie EAJak hemen, EAen neurri punitibaren alde ateatzea, seguridade gehioaren alde ateatzea eta Espainian aldi berean lei mordazaren kontra egotea tope. Hemen kontradikzio potente bat dago. Orduan, segurtasuna bai, segun eta elektoralki nola etortzen zaizun. Horren arabera ikusiko dugu nola ubikatzen gean. Eta orduan hori ere, niri nahiko usain ematen dit, eta ja bukatzen dut, eta honekin ematen dut, nire argudio elektorala indartzeko, ez da kasualidadea honen lidergoa alkateak hartzea. Herriko alkateak, aburtu hartzea, urtaranek hartzea, ez daki zein herriko hauteskunde municipalak etortzen direnean jakinda segurtasuna Eusko Jaurlaritzaren konpetentzia dela. Baina lidergo politikoa alkateak eramaten dute, hauteskunde garaietan, ez dakit. Ez hori alarma piztu egiten duzu eta zuk soluzioak eskainiz. Nik ez daukat ainargiz, ez dut instituzioen txatez dela komenigarri aitortzea segurtasun arazo bat dagoela, ez dakit nik hori... Konpontzen badute? Ja, baina oraindik ez dute konpondu, nik gehiago ikusten dut hor, igual faktore asko daude, baina nik hori ikusten dut, komunikabide batzuk alarma hori zabaltzen dutela, zen eta poliziaren aldetik, telefono hartu, komunikabide ditu, behitxu, 10
labanka egon dira, edo errekizatu ditugu 20 laban, eta eta medio horiek, kite, horrek irakurtzen dala, alarma zabaltzen duzula, eta, karo, azkenian, komunikabide masibo horiek alarma sortzen dutenean, instituzioak erreakzioa hartu behar dute, eta, ez dakit, konponbideak planteatu, baina nik ez dakit konbenigarria den instituzioentzat, edo gobernuan dauzen alkateentzat, errekonozitzea arazo bat dagoela. Baina, kontuan izan, segurtasun gaia, naiz eta instituzioak maigainean ez ipini, hauteskundetan aterako zen. Alderdi popularraren marko mediatikoa dalako, ez? Orduan, nik uste oso modu inteligentean, komunikazio politikoan, alan esaten da, ez? Norbait sortuko badizu arazo bat, sortu zu lehenago eta soluzioa ipini maigainean, ez? Eta nik uste oso modu inteligentean, gobernuak eta jota bat ez egin duela da, etorriko da, alderdi popularra, bere diskurtso sekuritario arrazista batekin, orduan, hori etorri baino lehen, eta hori ofensibari, edo modu defensiboan aurre egin behar dugunik, guazen guk sortzera marko ideologiko horretan, fijatzen bazarete, oraindik EAJ ez dut hartu eje arrazista, baizik eta bakarrikan segurtasun ejea, eta orduan, sortzen duzuzuk marko komunikatiboa, eskerrari usten diozu. Ez ebez esan bari, zer esaten ari da eskerrak. Eskerrak ez dauka, momentuntan, segurtasun eredu alternatiboa, orduan, horri erantzun behar dio, orduan, zuk maigainean hartzen dezu, jadanik sortuko den marko komunikatibo bat, marko komunikatibo horri erantzuna ematen diozu, gainera, modu pribatu batean, zen hemen egoten ari da segurtasunaren privatizazioa, eta jende guztia posik. Orduan, neotzako da jugada maestra. Karo, horren atzean dagoen importantzia da zenolako polizia eredu bat sortzen ari gara eta zenolako eredu punitibista. Baina nik ez dakitze puntu arte, hau interesatzen zaio edo preokupatzen zaio gobernuari, horregatik esaten dut dela instrumentalizazio elektorala, zeren tenpusak oso ondo neurtuta daude. Ez da kasualidadea gaia ateratzea kandidaturak aurkezten diren asteburu berdinean. Ez da kasualidadea. Gero gainera, batetik kutsu xenofoboa izan dezaketen diskurtsak aipatu dituzula, eta baita ere hauteskundak hor ere egonda liskarrandia legebiltzarren, eta gaur ere hortaz aritu dira, ez? Arana zentroa famatu egin zaigu, edo behintzat nik lehenago benuen ezagutzen, naiz Arabarra. Eta tira, ez, horrera ikusik dugu beste, protagonizatu duten beste eszena bat. Bai, azken finean hemen ikusi dugu, Espainiako gobernuari inposateketa bat, ez dute iman inolako negoziazio marginik, eta, ez dakit, badirudi gutxienez, EAJ eta PSen arteko egon zan liskarra hor enkausatu egin dala, atxo ezagutu genuen, proposamen konjunto bat, planteatuko dutela Eusko Parlamentuan, eta ikusiko dugu nola galditzen da nau, baina nik ikusi dana hemen da, nahiko tristea dela, Espainiako gobernua etortzea, planteatzea horrelako makrozentu bat eredu honekin, ze eredua, ikusi da askotan, ez duela funtzionatzen ez da, eta oso kaltegarria dela, eta ez emotea ez negoziazio margen minimorik, orduan bebai, horrela modu honetan migrazio euskal eredua dagoela ez estatzea bebai larria iruditzen zaite, kompetentzialki azkenian beste inbazio bat da. Eta ikusiko dugu nola geldituko dan, egia da, zentru hau egingo dela, bai ala bai. Orduan, kezkaz ikusten dut, noski, klaro. Horre eredua aipatu zu eta bere momentuan, Espainiaren asmoaten Izitsasok berak zentroan bertan azaldu zuen, eta hor, azkenan errefuxiatu ez hitz egiten zen, eta hor kontuz ibili behar da, izan ere hor pedagogia bat bai egin behar delako herritarrekin, eta zentroaren inguruan bizi direnekin ere, eta horre esaten zien, eta alako diskurtsak egun entzutea, esaten zien herritarrei lasai egoteko ziurrenik Europako migranteak izango zirela, adibidez, azken urtean, Ukraina inguruan, jaso direnen antzekoak.
kategoriak egiten berriro, lehenengo eta bigarren mailako migranteak, bueno. Hori da, migranteen jerarkizazio hori oso larria da, Migueleko oso ondo esan duen bezalaxe. Baina egia da, eta kontuan hartu behar degula, Arana zentroa Gasteizen eraikiko dela, eta Gasteiz ez da edozein hiria. Ni bertakoa naiz, eta oso ondo ezagutzen duz, eta gogoratu behar dugu, bere garaian hortze Javier Maroto eduki genuela, eta gure alkatea izan zana, eta bere marko ideologiko guzti hori, migranteen kontrako diskurtso arrasista dekin suertatu zala, hauteskunde, oso tematia naiz hauteskundekin, baina eski uste dana hauteskunde, egun politika guztia hauteskunde kanpainarekin blaituta dagoela, ez? Eta, nik uste oso modu inteligentean EAJak eta PSek gaia pixkat ahuldu dutela, edo berriz lagunak izatera jundirela, soziometroak oso ondo ezaten zuelako PSek bera juten zala, ez? Eta hemen leia bat dago, Gasteiz da momentuntan leia, benetako leia dagoen herrialde bakarra, eta horrelako diskurtzoak, ez? Eta PS eta PPren arteko liskar bat bakarrikan onura ekartzen dio, edo Alderdi Popularrari, edo EH Bilduri Gasteiz batean, ez? Eta Gasteiz batean, margina oso txikia da, hori etzaio inori komeni, ez? Orduan nik uste hemen pixkat egin dutela bakea, eta horrengo hilabetetan gaia ez pistearekin saiatuko dira. Ez dut uste Alderdi Popularrak sua amatatuko duenik, eta bai uste dut aterako duela gaia hauteskundetan jadanik ateratzen ari da, eta horri ere ikusi beharko dugu EH Bilduk ere ze alternatiba planteatzen du, ez? Zeren egia da, hemen gero ereduaren inguruko eztabaida bat dagoela, ez? EAJak eta EAJak barkatu esaten du makrozentro baten alde ez dagoela, euskal eredu baten alde dagoela, baina zein da euskal eredua. Hori da nere galdera, ez? Zeren egun daukagun euskal eredua da pisuak, bai? Baina pisuiek externalizatuta da, ere? Madrilgo eta Pariseko enpresak ari dira kudeatzen, eta hau esate dizuetzen Gasteizko zentroak nor kudeatzen zuten egon nintzen beste gurean begiratzen, eta Madrileko eta Pariseko eta horrelako makroenpresan neoliberalak ari dira kudeatzen, pribatizatuta daude, alegia, orduan, hori da euskal eredua, niri eredu hori ez ere interesgarria eruditzen. Zein da eredu alternatiboa? 300 pertsona etorriko dira Gasteizera, badakagu 300 pisu publikoak pertsona horiek babesteko, nola egingo dugu, zeintzuk izango dira bertan lan egingo duten langileak, ze formakuntza eduki behar dute, eta honen inguruan hitz egin behar dugu. Eta ez gara hitz egiten ari. Eta nire sentsazioa da, euskal eredu hori ez dakagulako da. Ez dago besterik, zino, euskal eredua mahai gainean ipini. Eta guazen eredu hortaz hitz egitea. Gogoratu behar dugu migrazio transferentzia oraindik pendiente dagoela. Eta, ja nahiko atxera... Baina transferentzia ez, baina errekurtzoen... Bai, hori badago, eta nik esango nuke hor eredu bat badagoela, eta nik uste dut Eusko Jaurlaritzak esaten duenean euskal eredu bat dagoela, erreminta horiei eta kudeaketa horri egiten diola erreferentzia. Baina gogoratu behar dugu migrazio transferentzia ez dagoela, ez, eta pendiente dagoela, eta badirudi ez dela iritsiko legealdi honetan. Igual migrazio transferentziaekin erreminta gehiago ongo ziren, edo margina gehiago euskal eredu bat sortzeko, ikusiko dugu eltzen bada, baina ez dakigu noiz. Eztabaida honetan EAJak hori zen eskatzen zuena, ez? Transferentzia hori lehin bailen egitea, eta gero, tira, ez? Eztabaida honetan beste hainbat elkarteren sartu dira, izan ere, ez, batzuek errefusatuentzat beharrean, eskatzen dituzte Gasteizen beste behar batzuk badirela, eta ez dakitez, irten da ere proposamena, Alzheimerra duten jendearentzako, hortokia egiteko, eta gero, bestak beste ere, aste honetan edo iragan astan, ez dakit orain ondo noiz izan zen, adibidez, zehar errefusiatuekin erakundeak, esaten zuen, beste hainbat arazo badirela ere refusiatuen kasuetan, izan bertan hartatzeko edo bertaratzeko egin behar dituzten tramiteetan bideak oso zailak direla edo bintzat oztopo asko aurkitzen dituztela, eta eskatzen zuen mesedez eztabaida politikotik migranteen eta refusiatuen diskurtso horiek ateratzeko. Bai, eske nik uste berriz ere gaiak atramilatzen ari dela eta oso marko
ideologiko sai eta zarata handiko eztabaida bat sortzen ari da, eta nik uste zehar oso ondo azaltzen du zein da errefusiatuen egoera, eta jendea bere herritik juten denean, ona llegatzen denean behar asko ditu, behar sanitarioak, behar edukatiboak, behar administratiboak, eta ikusi behar dugu ze puntura euskal instituzioek prest daude horri laguntzeko eta horrekin bidea egiteko, ez da bakarrikan tokia, baizik eta bada, baita, ez? Baizik eta toki hori, lehenengo eta behin, duina izan behar da, etxe bat izan behar da, ez? Porque ezin da izan polideportibo bat non jendea hortze dagoen, ez? Baizik eta uki behar do leku bat, baina gero horri aurre bin hartzaio, ez? Traduktoreak beharko dira, ez? Tramite administratiboiek nork egingo ditu, nori lagunduko saion, herriak ze papera eukiko du, babes gune eta harrera gune horretan, nola ekidituko ditugu estigmak, eske galdera asko daudetan ikustet, horren inguruan hitz egin beharko genuke. Tamalez, uste dut horren inguruan ez degula hitz egingo. Eta gero, ni zalantza bat sortzen zaitez, hau ze izango da, alojamendu denboral bat ala eskainiko zaie pertsona hauei Euskal Herrian bizitza proiektu bat egiteko aukera, ez da? Ze gero bebai, askori ez zai interesatzen, ez? Migrante asko Afrikatik datoz eta hemendik pasatzen dira, baina joan nahi dira Frantziara, Erresuma Batura eta Ipar Europako herrialdetara, ez? Horregatik ez dakit nik, hau oso argi gelditu behar da, zen olako migranteak alojatuko dira hor, pasuz dauzenak, edo hemen gelditu nahi direnak, ala, ez dakit, behartuko zaie hemen gelditzera eta ezin izango dute, beraiek nahi duten tokietara jutera, ez dakit hori bebai, ni zalantzak sortzen zaizkit, eta argi gelditu behar da, eta, esplikazioak eskatu behar dira, horri buruz. Bai ez, tira, kontu hauekin itxaron barko dugu ez, zer iristen den, aipatu ditugun gaiekin, esaten diate hemen utzi behar dugula solasaldia, beraz eskerrik asko, bioi, gaur gurean izatearren. Zuei. Eta, orain utziko zaituztegu eguneko albisteekin. Kaixo,